Kaixo, gaur egingo dugu Jonzikinen antzerkia. Kaixo, ni Leire naiz eta antzerki honetan kontalaria izango naiz. Kaixo, ni Pablo naiz eta antzerki honetan Jonzikin izango naiz. Kaixo, ni Natalia naiz eta antzerki honetan Txerria izango naiz. Kaixo, ni Iago naiz eta antzerki honetan Txoria izango naiz. Kaixo, ni Olimpia naiz eta antzerki honetan Maitagarria izango naiz. Kaixo, ni Maiki naiz eta antzerki honetan Tatua izango naiz. Kaixo, ni Kristina naiz eta antzerki honetan Utzintza izango naiz. Kaixo, ni Alaina antzerki honetan Txakurra izango naiz. Bazen behin Jonzikin izeneko mutiko bat. Oso zikina zen. Ni oso zikina naiz eta nire arropa botatzen dut. Eta maitagarri bat azaldu zen bere logela. Baina nola daukazu zure logela? Jun zure anaiarekin eta garbituko dizu. Ez daukat anaiarik. Jun kanpora eta ikusiko dizu. Eta Jonzikin txori batekin topatu zen. Pio. Kaixo, zuzera nire anaia? Nik oso garbia naiz eta zeko oso zikina zaude alde mendik. Eta txintxarekin topatu zen. Kaixo, zuzera nire anaia? Ez, ni ia garbia ditu eta zuzikizik alde mendik. Eta katuarekin topatu zen. Kaixo, zuzera nire anaia? Mira, nik ez nezure anaia. Deitu nik zeile garbia dut eta zu zikina zaude alde mendik. Eta txakurrarekin topatu zen. Kaixo, zuzera nire anaia? Ez, ni oso garbia. Nire ia oso garbia dago eta zu zikina zaude alde mendik. Eta txerriarekin topatu zen. Kaixo, anaia! Nik ez nahi zure anaia. Zuzera nire anaia! Etorri jolastera! Nik ez nahi zure anaia. Eta Jonzikin zen bere etxera negarrez. Gustatu zaizu nola dago zure logela? Bai. Norekin nahi duzu? Txerriarekin edo nirekin? Zurekin. Baina izan